Xavier Arina, Imanol Salinas, Igarki Robles, Jacinto Ramirez eta Iratito Bargara Madrilera joan ez garen auzipetuak. Atzo, hemen aipatu bezala, auzipetu guztiok hartu dugun jarrerarekin gure ekarpen xumea egin nahi dugu. Ekarpena Euskal Herritarron kontrako epaiketak gelditu eta behingoz konponbide klabetan jarri gaitezen. Zentzu horretan, humiltasunetik sortutako ondaralea da Loiolako askegune hau. Gure helburua Euskal Herrian sortu behar den herri harresia osatzen eta indartzen joatea da. Herri harresia epaiketak bukatzeko. Herri harresia gatazkaren konponbidearen alde egin eta aurrera pausoak emateko. Herri harresia Espainiar zein Frantziar estatuek jarri oztopoei aurre egiteko. Herri harresia prozesu demokratikoari bultzada emateko. Madrilen daudenek zein Euskal Herrian gaudenok 28 dakigu epaituak izango garela. Gure epaiketa ez dela bertan bera geldituko. Hala ere, etorkizunean burutzekoak diren epaiketa guzti horiek gelditze bidean egin nahi dugun ekarpena da hau. Nahikoa da. Horregatik, Euskal jendarteari dei egiten diogu Loiolara hurbildu eta bertatik bere ekarpena egitera. Deia ekimen honetan parte hartzera. Deia bakoitzak bere eremutik ekarpena egitera. Deia arduradun politiko, instituzio, eragile, zein norbanako orori konponbidearen aldeko olatu honetan parte izatera. Denon artean lortuko dugu.